Epa lagunok, zer moduz gauden. Gaurkoan batalla inozo bat dakarkizuet eta kasu honetan ikusten zuen moduan erraldoi hiltzaileak frogatuko ditugu hiltzaileak diren. Eta ikusten duzun moduan praka gorriak dituzte eta emara da gauza hori. Zinturoi zuria eta da gure armada da, batez ere guztiak dira erraldo hiltzaileak. Eta bere general moduan eta ikusiko dugu hauen eraginkortasuna monstruen kontra. Borrokan trolak eta erraldoien aurka hor eta horretik gara pizkanaka horra dizez joatea korrikete ditugu 1, 2, 3 erraldoi eta trolak eta horko kaudillo bat. Eta ikusiko dugu hauen eraginkortasuna borrokan. Hortik entzun dudan ez gainera egongo da DLC horrelako zerbait berezia hipotzekin zerikusia izango duena. Baina gero ez dira egongo kanpainarik ez horrelako zer, gero joango gara horrela oraindik heltzen gara, hilko gara. Uste du gainera da. Horrena ez duela iesik egingo. Ez dut gogoratzen, eta ongotin horra. Eta ikusio da modu sinematografikoan epikoagoa izan dadin. Eta lehengoaz karga epiko hau ikustera trolen kontra. Eta ja, zer moduko lan egiten duten hauen konta. Printzipio sobeagoak dira, baina bueno. Hemen karga gehiago. Erraldoien kontra. Eta ente sekulako mina unitate hau etengoaz erraldoiaren kontra. Ia zer moduzko lan egiten duten. Asko galdutu ditugu, baina bueno, gure bete beharra ingo dute, hau da
bizitza eman euren gauzak ondo egiteko. Eta zuek ere horra. Ongrim zuzoaz. Horrantza. Este karga epiko bat. Argazkitxo bat. Ikusten du ere erasora doazela. Eta ongrim ondo dela. Zertartuko dizkiogu habilitate guztiak. Horra zia retiratzen behar gongo gara. Hori berdin zaigu. Gureak ez dute egingo, beraz. Bueno. Beste argazkitxo bat. Jarraitzen dute. Gainera oso gogorra da. Eta ipotxo den artean nire gustokoena. Eta beren ipotxo bakoitza doa bere rolera, goazen horra. Eta hemen berdin zai hemen hartu du ipotx bat, ez dakit nola. Hori izan da furro bat. Ez da ondo joan. Ongrin horra zuek etorri. Onantza eta zuek ere etorri. Ona. Erasotu hor. Men errolda jai justo hor. Erraldo guztia akabatu egin ditugu. Gutxigatik erazu dugu. Ejerzitaren erena galdu egin dugu. Unen egonda hor laguntza emateko prest eta bar. Urrengoan izango duzu beste batailain oso hauetariko bat, beraz, urrengora arte.